betikoka, hormetan gora, belarretan, klasean, lanean edo pantaila aurrean. Bakoitza bere bidetik 11 borroketan antolatzen gara, baina beti elkarrekin gabiltza, helmuga berdina dugulako. Gure helburua eredu berri bat eraikitzea da, Euskal Herri berri bat. Eta orain, iritsi da unea. 3 egunez bide berean batuko ditugu indarrak. Faxista eta diruzaleei Gaztelu Urrikararen indarra erakutsiko diegu 10 urte garazera bidean. Zu ere, lotu independentziara. Milaka gara egungo zapalkuntza, zatiketa eta ukapena onartzen ez dugunak, eta guztiak sistema beraren aurkari gara borrokan. Beraz, eman dezagun urrats berri bat, eta elkartu gaitezen alternatiba beraren alde. Lotu gaitezen independentziara.